unon eta ongi etorri Durangora eta ongi etorri Plateruenara. Hilabete batzu pasatu dira Plateruena kudeatzen zuen elkartea desegin eta eraikina eta etorkizuneko kudeak eta Durangoko udalaren esku utzi zuenetik. Azalpenak eta informazio berria eman hasi aurretik, bai aipatu nahiko nukeela Plateruenak Durangorentzat urte luzeetan suposatu duen guztia. Eta horren erakusle da zuen presentzia gaur hemen, hainbeste kazetari ikusteak esan nahi du Plateruenak arrasto handia utzi duela Euskal Herria mailan. Plateruena euskal kulturgintzaren plaza garrantzitsua izan da urte luzez, eta itxi zenetik Durangarrok eta Euskal Herritarrok hutsune handia sentitu dugu. Horregaitik, eta aipatu duan bezala, Plateruena ixten denean, Durangoko udalak ez du soilik eraikin huts bat jasotzen. Udalak ondare kultural oso baliotsu bat jasotzen du. 2021ko urtarrilean, eraikin eta proiektu honekin zer egin planteatzen hasten gara udalean. Eta horretarako beharrezkoa ikusten dugu diagnostiko bat egitea. Iazko udaberrian, diagnostiko hori gauzatu genuen Durangoko herritar, elkarte, eragile eta sortzaileekin. Nagusiki bi galderei erantzun nahi genien. Bata, zein behar ditu Durango gaur egun kulturgintza, euskalgintza eta elkarte sarei dagokienez, eta bigarrena, zertan lagundu dezake Plateruenak zer egin horretan, zentzu horretan, Plateruena eta gero zer plataformak diagnostiko partehartzaile bat egin zuen. Eta bi diagnostikoek antzeko ondorioak azaleratu zituzten. Gauzak horrela, Plateruenak 3 ildo nagusitan lagundu dezakeela ondorioztatzen da. Lehen puntua da, Plateruena Durangoren euskalduntzean laguntzeko beharrezko espazioa izan behar dela. Euskarak arnaz guneak behar ditu eta Plateruena horietako bat izan behar da. Bigarren puntua da, Plateruena herriko elkarte eta eragilentzako etxea izan behar dela. Kulturek ekitaldiez gain, Plateruenak aterpe eman behar die herriko elkarte eta eragileen beharri. Eta hirugarrena, Plateruena euskal kulturaren eta sortzaileen plaza garrantzitsu izaten jarraitu behar du. Plateruena euskal kulturaren erreferente izan da urte luzez, eta hori da gaur zue guztiak hemen egotearen arrazoia. Legegintzaldi honetan, Durangoko udaletik kulturaren aldeko benetako apostua egin dugu, kuantitatiboki eta baite kualitatiboki be. Hor daude pandemia garaiko apustua, ostean atera genituen Durango sorleku bekak, programazio kulturalean egin dugun apostua eta abar luze bat. Baina egia da Plateruenak hutsune handi bat utzi digula, eta gu geu ere horretaz kontziente gara eta izan gara. Horregaitik, behin diagnostikoa eginda eta helburu zehatzak zehaztuta, udalak zein kudeak eta mota ezarri erabaki behar izan du. Zentzu horretan, bi aukera edo alternatiba izan ditugu mai gainien. Bata, lehiaketa publikora atera eta Plateruenaren kudeak eta privatizatzea, eta bestea, udalak kudeak eta zuzena egitea eta zerbitzua publifikatzea. Biek dituzte euren abantaila eta desabantailak. Privatizatzearen abantaila nagusia, udalak lehiaketa publikora ateratzen duela da eta kudeaketaz ahazten dela. Baina desabantaila nagusia da lehen aipatu diren 3 helburu horiek garatzeko benetako arriskua dagoela. Lehiaketa publikora ateraz gero, edozein enpresa aurkez daiteke eta hor zuk kontrola galtzeko aukera handia daukazu. Publifikatzearen abantaila nagusia berriz da, zuk zeuk daukazula helburu horiek garatzeko ahalmena, baina aldi berean, ardura guztia zereu gain jausten da, horrek dakartzan lan guztiarekin. Gauzak horrela, udalak Durangoko eta Euskal Herriko kulturgintzaren aldeko apustu argia egiten du. Eta horregaitik, Plateruenaren eskaintza soziala eta kulturala bere gain hartzen ditu. Horregaitik, Plateruena Durangoko udalaren kultur baliabide eta proiektu izatera pasatzen da. Gabonetan, programazio xume bat egingo dugu, eta martxotik aurrera hasiko da Plateruenaren ibilbide berria. Martxoaren 3tik aurrera hain zuzen be. Oso erronka handia da, badakigu, baina prest gaude. Azken hilabeteetan guztia prestatzen aritu garelako.
Osasungintzan, zerbitzu publiko aldarrikatzen ditugun bezala, erakundeetatik ere kultur zerbitzu publikoak aldarrikatzen ditugu. Eta orain, aurreratarako dugun proiektu hau da horren adibide. Horretarako, 2023ko aurrekontuetarako 313.000 euroko partida onartuko dugu biharko osoko bilkuran. Erronka handia denez eta barku hau oso handia denez, guzti honetarako prest dagoen pertsona bat izango dugu proiektu honen kapitaina. Gaitasun handiko emakume bat izango da, eta bertan dugu, Maider Larrañaga. Gaur egun, San Agustin Kulturguneko langilea eta hemendik aurrera plateruenako koordinatzaile berria. Eskerrik asko, Maider, bene-benetan, erronka polit hau, onartziarren, konfiantza osoa dugu zugan, eta ziur nau ederto baten eingo dozule. Eskerrik asko. Egun ondanoi, hanek iragarrita bezala, ni izango naiz plateruena berriaren arduraduna. Baina hau ez da bakarrik egingo dudan gauza bat. Konfidantza emuten badoztaga zerbaitek, da oso babestuta sentitzen dudala nire burua Patxik aipatutako bi hausnarketa prozesu horiengatik eta baita diagnostikoak abian ipinitako kultur mailagatik. Kultur maila izango da Durangoko eragile, sortzaile, artista eta interesdunak batuko dituen gune bat. Durango gozo bizitza kultural aberatsa dauka, eta guzti horiek kultur mailan presente egotea gustatuko litzaiguke. Beraier iritziak entzun, jaso, baina baita parte hartzeko ere. Zenbat eta kultur mai sendoagoa, orduan eta etorkizun oparoagoa izango du plateruenak aro berrian. Patxik aipatutako moduan, 20 urtetako lana hor dago, errauts horiek berpistea da apurtxo bat gure helburua, eta aldela, apur bat eta aurreraxeago jutea. Sorkuntza, arrobia, topagunea, esperimentazio lekua eta erakusleioa dira aipatu diran helburuak. Ez daukagu erronka makala, Gabonetan hasiko gara. Hanek esandako moduan, zirrikitu txiki batekin. Lehenengo eta behin, agotxenearen ondoren, lokal hau erabiliko duten lehenengoa, AEK izango da, mintzodromoa bertan izango delako. Gabonetako programaren barruan, Durangoko musika bandak emanaldia emango du, Alerta rock taldeak ere, eta beste zertzelada batzuk aurreraxeago jakineraziko dituegu. Eta, otsailean, Euskaltzaleen topaguneak ere beste lan jardun baterako hitzordua hartuta dauka. Beraz, makineria martxan dago, eskerrik asko nigan jarritako konfidantzagatik, eta espero dut, konfidantza horren zati eder bat behintzete betetzeko kapaz izatea. Mila esker danoi.